Bihar eta berandu zenbatetan entzun, zer esan jakin gabe hainbat euskal hiztun. Euskara jipoitua ta ezin erantzun, bihurtu marketina esparru euskaldun. Kaixo, gu Arrobia ikastolako marketing zikloko ikasleak gara. Sarreran ikusi duzuen bezala, euskal hiztunen artean itzulpen ulertezinak fenomeno viral bihurtu dira. Gure nahi nagusia, euskal hiztunen komunitateari komunikazio formaleko testu laburrak itzultzeko orduan, baliabideak eta iradokizunak ematea da. Ahatik, arazo hori ez da bakarrik euskararekin gertatzen. Ingelesetik beste hizkuntzetara ere, arazo horren adibide andana topatu daiteke interneten. Testu horiek gazteleratik eta ingelesetik euskaratzeko zein euskaratik gaztelerara eta ingelesera irizpideak ematea handatza gure proiektua. Horregatik, irailetik abendura bitartean, proiektu hau lantzeko asmoa dago. Proiektuaren nondik norakoa, honako hau izango da. Jasotako informazioarekin pilotaje bat egitea proposatzen du. Pilotaje horretan, itzulpen okerrak zergatik gertatzen diren antzeman ez ezik, ez gertatzeko baliabideak eta iradokizunak ere eman nahi ditugu. Bukatzeko, iradokizun horiek guztiak komunitatearen esku jarri nahi ditugu. Proiektu honekin, euskal hiztunen parte hartzea sustatu nahi dugu gizarte maila guztietan. Halaber, gure konpromisoa adierazi nahi dugu gizarte eleanitz batekin, non euskal hiztunek beste hiztunen parean jartzen ditugu beti ere kulturaniztasunari balio erantzi bat emanez. Bidena bat, bisitariei komunikazioa erraztu nahi izan. Komunitatearentzat onuragarria izan daiteke testuak edozein hizkuntzatatik edozein hizkuntzatara komunikazioa errazteko asmo garbi hau.